Bonin errezaina naiz Azkainen iparraldean eta konfinamendu garaiak nire lana, nire lana erlekin egiten dudan lana, bereziki udaberrian, bazuk hau zonderik aldatu. Zeren, bakrikari naiz lanean, banuen langile bat, baina erlategira joiten ginen, erlategietan ez da nior, nior, ez da jenderik, baina gero erlez beteak dira, txoriz, eta bizi hainiz bada, baina nire lan egiteko maneran, nire azkuntza mailan eta produkzio mailan horrek ez du zonderik aldatu. Bai aldiz, dena direktuki saltzen baitut, nire saltzeko maneran, bo garai batez, udaberrian ja debegatu zaukuten merkatuak egitea, gero berriz onartu zuten eta hasi ginen, merkatuak hasi ziren baina dinamika pika mutielago batetan, eta beraz, etxean egin genuen saski gisako batzu sortu ditugu, merkatu ez gain, eta iduritzen zait, bo, merkatuetan salmenta anitz mugiztu da, baina etxan egin dugun saski sistema hortan, ba, jendea eskaeran dela. Ekoizlarekin hitz egiteko, erlezaina, nire aizpa baratzezaina da, nire anaiak behi esne dunak ditu, eta gurekin ahemanetan nahi zuten, nahi dute, eta iduritzen zait, bakar batzu, piskat lotu direla, bertako produkzioeri, bertako laborarieri, gure kulturari, eta jateko gauza naturalagoak edo bertakoak, bai eztia, bai baratzekari edo esne, bakar batzu hori zinez interesatu dira. Ez dakit zer iruditzen zaizuen? Bai, aipatu iparralden konfinamentua sarri hauenean, ez? Martxua bukaeran edo iparralden be aipatu duzu, osea, lehenengo hartu zan lehenengo neurritxako bat izan zen azokak iztiana, ez da? Eta nik ustetorek eragin zebala. Osea, pixkate saldu uzkuelako azokak eta salmenta zuzena etzala segurua, aldi superfizia handitako salmentak eta bai, ez? Osea, eredu konkretu bat eruntze bultzatu gintxuen. Horrek etzeban asko iraun, baina nik uste dut horrek laga ebala pixkate arrastua, ez? Eta azoketan nik uste dut hori mantentzen dela. Ez dakit bildurragatik, ero, baina mantentzen dela pixkate deje hori. Egisa da gero, ba, nik biltzen hazen gunean bintzet, bestelako supermerkatu kooperatibak eta olakoak salmentetan, bai aukia biela igoera bat, ez? Konfinamentu garaian. Egisa da baitxabe, ba, etxian jatordu gehiago itxen ziela, ez? Kantidadian eta bueno, nik uste dut pixka regula udala hori. Bai, nik uste dut ere konfinamendu horretan beste puntu bat izan zala denbora, ez? Jendeak etxean zegoen eta denbora gehiago zeukan ere sukaldatzeko eta jateko. Eta uste dut elikadura osasuntsu bat izateko eta bertoko produktu freskoa kontsumitzeko denbora behar duzula. Bai erosteko eta baita ere gero hori prestatzeko eta prekonfinamendu garaietan, ez dakit, ez? Pues bizitza hau askotan korriketan gabiltzala, umeak hemen lanaan, ez dakit zer, eta ez dugu igual tarte hori ateratzen, benetan kontziente jakiak prestatzeko eta behar den guztia hori egiteko. Eta igual horregatik ere uste dut jende animatu dala gehiago holako produktuak erostera ere bai. Gero egia da hori, pixka zube komenta duzu, egunerokotasuneko dinamika hori neuri betxaten asko aldatu, ez? Sozializatzeko esparruak eta badanen moruan murriztu injaten dexente, baina egunerokotasuna baserrixan badetzen aldatu, ez? Urtaruak aurrea, udaberrixan egertau jakuna, oza, urtaru aurreak, igual aurrea jarraitzen zeban, ez? Eta baserriko lanek, nahi eta ez, aurrea jarraitzu beharrebien, ez? Eta, bueno, nik ez daukate pertsonaik kargu, ez daukate zaintza berezirik behar daben inorrin guruan, eta, bueno, egisa da gozatu nebala konfinamentu gara jortan, baserri bueltan, eta kopari bat izan zen, zaten, bai.
Ba, nik uste dut administrazioetik eta bultzatzen den elikadura sistema eredua konkretu bat dala, ez? Eta, bueno, konfinamentuko neurri horrekin argi ikusi izan. Eta bai, sensazioa daukagu aske garela, ez da? Toki batera goia zenean, gauza apalak bete-beteta, eta gure poltsan edo zer sartzeko askatasuna daukoguela, ez? Baina benetan zeinek erabakitzen dau apal horretan zer dauen, ez da? Askatasun faltsua dela saltzen dozkuen hori, ez? Eta hori eredu konkretu baten alde itzen dala. Ez dakit zelan. Bai, argiki. Merkatuak gelditu zituzten, ekoizleak gelditu ginen, bo, nire kasuan ez dira kontserbatzen da, baina esne edo baratzekari edo aragi freskoa zuten jende guzti horiek zer egin behar zuten. Nora saldu, nola antolatu, egunetik biara munera oso komplikatua izan da. Aldi, supermerkatuek, bai duiz ez zuten mugarik, etzen nirako arazurik angauzak erosteko, sekuritate osoan, bo, nire tzatagiki kontra esan ikaragarri bat da. Baina ala da. Gero, aukera dugunez, gai handia da hori, aukera dugunez zinez nahi duguna kontsumitzeko, aukerak badira, gero ahalak, bestelakoak dira. Astean erraten zenuena, alde batetik lana, bestaldetik aurrak, etxeko egin behar guztiak, gehienak denbora eskasean ibilki gira, eta ez dugu beti nahi genukena bai, gauza bada, alduguna maleruzki bestelakoa da. Gero, ez dakit, oso teorikoa da behar egiten dudan guztia, baina hala ere, bada minoritate bat, badira jende batzu hortaz kontziente direnak, eta aukera, beren bizitzeko aukerak egiten dituzte, eta bertako gauzak janez, bertako ekonomia pultzatuz, bertako kultura eta baserriak eta ba, hemengoak dira, beraz beren auzo inguruko dinamika hori pultzatzen dute. Batzuk badute, auto hori argiki egin dute, eta beraz beren ba, azoketara aldu dira kontsumitzera, bertan egian lan egiten dute, baina denek hori ezin dute ere egin. Hora, ez dut erraten aitzaki bat dutenik edo, eh? Baina denentzat behar bada zaila da. Ne uste dira kontzientzia hartzea ez da gutxi. Horren hori kontzientzia hartzea eta nahi kari hori pultsatzea eta guk bestaldetik ekoizleek ba, ditugun egin gure produktuak eta ba, eskaintzea. Aukeratu behar gutxiago egitea, baina nik egin dudan aukera hori da. Ba, ez di gutxiago egiten dut, polen gutxiago egiten dut, baina nire auzo egian saltzen dut, nire sorte egian bertan, eta hortik 5 kilometrotara. Eta niretzan nahikoa izanen da. Noski, ez dut Donostin txalduko, ez dut Baionan txalduko, baina nire inguruan saltzen dut, kalitatezko zerbait, neonek egina, eta bertako jendearen zat. Eta nire ustez, jendea geroz eta optimista nahi dut, baina iduritzen, jendea hori lotzen ari dela pixkanaka. Emaiten daukuten eredu hori behar ba, bazterera utziz, eta nahikari hori ari dela piskal horatzen. Bai, ados nago. Eta olako jendeak izan da, de hecho, baserritar txikien lana eta ekoizpena mantendu dutena konfinamenduan nire ustez. Hemen, bueno, adibidez, Eusko Jaularitzak, egin anek esaten zuen bezala lehenengo gauza izan zen azokak iztea, egia da ere herri batzuk mantendu zutela eta saiatu direla neurriak bestera batera esartzen. Baina orokorrean itzi ziren eta gero mugimendua egon zenean azaldu zen adibidez berri bat, non esaten zuten, ez dakizen bat milioi emango zituztela baserritar txikiei beraien produkzioa ateratzeko. Eta berezan arkumea erosteko. 100 arkumeak erosi behar zituzten, ez galtzeko, ze justo garai horretan garaia zen,
eta hori kongelatu eta beste momentu batean saltzeko. Baina guk ezagutzen ditugun ekoizle txikiek ez daukate horrelako instalaziorik 100, 100, 100, 100, 100 arkume gordetzeko eta gero saltzeko ez dakigu zen presiotan eta ez dakigu ze baldintzetan, ez? Orduan, zeinek gordeko ditu arkume horiek eta zeinek salduko du igual gabonetan eta zeinek aterako du hortik, ez? Benefizioa. Pues, osea, ez dira izango baserritar txikiak. Eta konfinamendu garaian azkenean eguneroko ekoizpena ateratzeko sortu ziren bide berriak herritarrak eta ekoizleen arteko lanagatik atera ziren eta eskualdeka hori bai ikusi dugu saretu direla beintzat alde honetan herrita, osea ekoizle txikiak banatzeko jendea ezin zen mugitu eta orduan eta denda eta jatetxeak ere itxita zeuden eta orduan guzti hori ateratzeko beraiek antolatu dira, sortu dituzte webguneak, sortu dituzte WhatsApp taldeak, osea denetarik egin dute kontrolatu gabe tresna horiek ekoizpena, beraien ekoizpena mantentzeko, hori ateratzeko eta jendea jarraitzeko bere elikadura osasuntsua bermatzen, ez? Eta ez dugu ikusi hori administrazioetatik. Eta prentxan ere ez da gertu, hori, ez? Pixkat, zelan ateradan ekoizpena aurrera, ez da? Bai, eske, claro, prentza orokorrean ere nola ematen duen informazioa. Esaten badute azokak izten direla, arriskuko utxuak direlako, ez, bueno, ba, hori esaten du prentza orokorrak eta hori sinisten dugu. Eta ez dakit askotan ez dira gauzak zalantzetan jartzen, ez? Bueno, bertako produktuaz berba itxen dugunien, da bertakoa, osea, bertan ekoiztua, ez? Punto. Bertan ekoiztua eta asterisko batzukin, ez? Bertako moruan saltzen dan produktu askok kanpoko produktu pila bat behar da belako, ez? Bertan saldu ahal izateko izan berduratan, izan okelan, izan esnekitan, izan bestelako produktutan, ez? Ikurrinaren azpian dagoen produktua, ba hori, Euskal Herrian ekoiztua dago eta listo, ez? Aldiz agroekologia doa, ba bueno, etekin ekonomikoa ez dauka erdigunean, ez da? Eta nik uste agroekologiak defendatzen da bela, ba bueno, elikadura bera jartea erdigunean, ez da? Eta elikadura sistema osoa aldatzean egiten du apustu, ez da? Kontuan hartuta ba ekonomia soziala, kontuan hartuta gizarte eredua eta elkarrekiko harremanak, ez? Nik nahi nukena gehitu, da agroekologikoan nire ustez bada hitz bat funtsezkoa dena da errespetua. Errespetua lehen gauza da lugaren errespetua, lehena edo besteak beste bada lugaren errespetua lan egiten duguna beren errespetua, baina ez erlezaintzan ari naiz, baina erlezaintza ere egiten alda agroekologikoa ez den eredu batean. Eta erlezaingoa ere egin daiteke kasik industrializazio modu batean. Honik egin duen aukera ez da bat ere zuri. Da, nik nire neugian, nire inguruan, ditudan loreak albezain ongi baliatuz, ba, loreak errespetatuz, bertako erlearekin lan egitea, bertako loreak baliatzea, nik nire lanbidea sortu dut, simplea da, baina nire ogibidea lortzen dut, eta gutariko anitzek orain lortzen dugu, hortarik bizitzea, eta gainera, eta hortan anek raiten zuena ere garrantzitsua da, eredu bada ez bakarrik komertzio mailan, baina bai bertan kalitatea, bertan eta kalitatea saltzea gure ingurumen hurbilean. Beraz, errespetu hitz hori nik atxeman ezake bai lugarekiko, bai aberekiko, bai nire lanbidearekiko, zen nik dudan pertsonalitatearekiko ba, gustatzen zailan hori, aneri gustatzen zaio baratzekariak egitea, bestelako pertsonalitatea dolako, beste bat hartzaina da, eta hortan betitzen du berea.
bere izatea. Beraz, ekoizlaren edo baserritarren errespetua, erriaren errespetua, baita ere gure bezeroena, klienteena zen. Karitatezko produktu bat eskaintzen dugu, eta beraz, beren osagarriarekiko, beren aurrekiko, beren aurrentzat, jende helduarentzat, beraientzat ere, ba, errespetu hitz hori maila guztietan atxamaiten da. Eta nire ustez, agroekologikoarekiko, edo agroekologikoa eta errespetua batera joiten dira beti. Zen egin daiteke laborantza industriala. Badira ere duainitz. Bretanian milaka zerria zen dituzte, hor Frantzian bazen mila behieko etxalde bat, hori zaila gehiago baserri bat. Edo ikusten direnean oile askoak nola haziak diren, hor ez da deusen errespeturik industrializatua denean. Baina agroekologikoa denean, agro eta ekologikoa zen biz dira, eh? Izan daiteke agrologiaren errespetua ekologiko zertifikazio ukangabe, batzoko songilan egiten dute, baina errespetua baldin bada denen oinarria, bai duritzen zait besterako karitatezko bizi batuko egiten aldugula. Bai, askotan nahaztu itxena ekologikoarekin, ez da? Bai. Eta nik uste bi kontzeptuera desberdin direla. Produktu ekologikoak, ba, bueno, teknika, ekoizteko teknika konkretu bat erantzuten dutza, ez da? Bai. Aldiz agroekologikoa, ba, bueno, beste, bai, osotasun badauka. Bai, nik uste dut Mikelak esaten zuenean dagoela agroekologiaren gako bat, dala neurria, ez? Osea, agroekologian bultzatzen diren ekoizpenak pertsonen neurritako ekoizpenak dira. Bertako ekoizpen bat bada mila behiak dituenak guretzat ez da agroekologikoa izango. Ziur gaude errespetua ez dela bermatuko ez animalekiko eta ez bertoko herriarekiko, ingurunekiko. Orduan nik uste dut hori dela zerbait oso garrantzitsua. Horregatik ere, batzuetan bertako produktuarekin eta agroekologikoarekin dago hor nahasketa bat ekologikoarekin gertatzen den bezala, ez? Baikurrina ikusten dugunean, pues bertakoa da, orduan babestuko dut hemengo produktua eta erosiko dut hori. Bueno, pues kontuz, zein da horren atzean dagoen ekoizpen eredua, ez? Eta berez, ikurrina hori dago, jarrita dagoenean supermerkatu handietan, zer da, bertan ekoiztu dela produktua, eraldatu dela produktua, edo saldu dela produktua. Ze, karo, oza, jakin badakigu, hemen sagardua egiten dela Poloniako sagarrekin, baina hemen ekoiztuta da. Baina sagarra Poloniatik ekarri dituzte, edo Errumaniatik, edo ez dakit nondik. Eta horrelako hainbat produktuekin, ez? Orduan, tamaina uste dut dela zerbait oso garrantzitsua, bermea ematen dizuna jakiteko benetan hemen egin dela prozesu guztia eta ekoizleak manejatu duela guztia, ez? Edo ekoizleak edo proiektu kolektibo bat baldin badare. Baina nik uste dut eskubide hori berreskuratzen behar dugula, ez? Eskuratzen ditugun produktuen gaineko jakintza berreskuratu beko geunkela eta gure ardura dela zer erosten dugunan atzian zer dagoen jakitxe, eh? Zeinek, nola eta nun ekoiztu da ben, eh? Claro, eta saia da, oso saia da. Osea, alde batetik pixka despistatuta gabiltza, ekoizleak ez garenok, baina eske beste batetik oso saia jartzen digute, ez? Osea, publizitatea oso faltsua da, erabiltzen diren terminologiak ere bai, osea, apropiatu egin dira, pues, leiz kanpesinaz, edo betiko zaporea, edo betiko errezeta, eta ez dakiz ere, eta zuk ikusten duzu hori, eta iruditegiagatik, eta denagatik, pues, ja, uste duzu hori dala benetan, ba ez dakit, bertoko produktuekin eta betiko errezeta jarraituz egin den zerbait, eta karo, pues, betiko errezeta, chips batzuk egiteko, osea, ezin da egon betiko errezeta bat, duela 30 urte ez ziren egiten. Orduan, bueno, esaia da. Badira baserritar batzuk iparaldean chipsak egiten dituztenak.
Ia, patata erein eta dena, eta honak egiten dituzte. Manik, lehen ere esan dut pizkat, baina uste dut izotza apurtzeko eta ikaspenak atera baditugu konfinamenduko garaiatik, dela denborarena. Netzat hori da funtzeskoa. Ikusi dugu beste era batera funtzionatu dezakegula eta denbora beste gauzetan jartzen dugunean hobeto sentitzen garela. Eta hori orokorrean jendeak orokorrean esaten zuen, ez? Orduan, guazen jarraipena ematen horri eta benetan denbora emango diogu ondo erosteari, ondo prestatzeko barazkiak edo bueno, janariak, informazioa, behar dugun informazio guztia jasotzeko, osea, horretarako denbora behar badugu, igual kendu behar dugu beste toki batetik, ez? Baina nik uste dut hor, gure ardura dala ere, erabakitzea zeri ematen digun gure denbora. Eta baita ere, argi eukita, bakarrik ezin badugu, denbora hori izan, pues igual kolektibora jo behar dugula. Eta nik bakarrik ezin badut informazio guztia jaso produktu bati buruz edo prozesu bati buruz, ziur dagoela kolektibo bat informazio hori daukana edo bueno, elkartu naiteke beste batzukin eta guztion artean hori lortu, ekoizle bat topatu ez dakin on, o sea, horrelako proiektuak ja badaude martxan, ez? Duan, bueno, pues, nik uste dut lehen etzi behar dela denbora seri ematen diogun eta kolektiboak bultzatu. Apurtzeko pixka radikala izaten hasi behar garela uste dut eta benetan sistema elikadura sistema gutxi bera apurtu eta ziero irauli eta hortarako benetan jabetu beharko ginake erritxar bezala daukagun boteriaz. Osa, gure esku dago zuen lema bezala txikitik eragin hortan ikuste dut hor dagoela giltza, ez? Eta kendu dozkue botere hori, ez? Ezin iztarazi dozkue hori ez dagoela gure esku. Eta hor dauzela muztro batzuk gure gatik erabakiko abenak eta ez? Gure gandago giltza eta nik uste dut hori berreskuratu biko geunkela. Herri buru jabe bat izetera eltzia gureko bagau, ezin dugu ahaztu, ekoizpena ezin dugu beste batzun esku utzi, zer jaten dugun ezin dugu beste batzun esku utzi, jakintza horri eutxin bitzau, ez? Jakintza horri eutxin bitzau eta torri dan berrixakin osatzen joen, ez da? Eta agroekologiak berak hor itxen dabela apustua, ez? Eta gure proiektuek, gure ekoizpen ereduek hor itxen dabela apustua, ez? Jakintza horri eusten, errigintzatik eraikitzen eta etengabe errixakin batera eta beste laborari batzuekin batera eliantzak etengabe sortzen eta berrasmatzen, ez da? Eta benetan hor esan jo gugan dago eta hori sinistu inbar dugu gugarela giltza. Gai latza da nahi hori. Nire ustez izotza hautsi edo austearena ez dakit. Niz bagozu bezain jadikala izanen. Baina bai gure esku dela erabakiak hartzea eta ikustea norberak zein duen lehentasuna. Hor, erraiten zenena oso finatxoan dut zen, erraiten zen, ja, denbora ukandugu, gauzak desberdinki egiteko. Eta bo, nire baserrian ez dain sobera huartu, zehen guda berria zela, erleak hazi, ez dia egin, potetan ezari, bo, nire martxantz egitu dut. Baina iduizten zait jende askok, ba, denbora ukandute, eguneroko prentsa hori edo fite egin behar den hori eta hori pixkat lasaitu dela eta asko iduizten zait gogoetatu zaiotela edo pentsatzen hasi direla
ba, zein den beraien lehentasuna. Eta lehentasuna zara, diru gehiago irabaztea, auto bikain batuk aitea, postu edar batuk aitea enpresa batean. Ba, iduritzen zait jendea, ohartu, batzu behintzat, ohartu direla, ba, eredu hori, ez dela bakoitzaren nortasunaren errespetuan. Baizik eta ba, lehentasunak bestela izaten aldirela, bai, ba, karitatezko gauza janez, gutxiago kontsumituz, ne hortaz konbentzitua naiz, ez dakit zarkaitik hainbeste kontsumitzen dugu. Bai jantzi, bai mobila, bai auto, bai janari, asko erosi, frango saltzeko edo frango botatzeko, edo ez ezartzeko jantziak, ba, askoz gutxiago kontsumitu, noberak bere denbora, bizi denbora eskuratu, eta aukerak egin bizitzan. Nire ustez, lehentasuna, lehentasuna edo, nire ustez hori buruz jo behar dugu. Baina hori buruz jo behar dugu, bai laborariek, bai hiritarrek, edo norek. Bakoitzak, nolazbait, bere bidea atxemanez, garaia da, uste dut orain, ja, hasten girela gauzak, gauza batzu kontzientzia edo gauzak ulertzen, eta ikusten ba, proposatu azaukun eredu hori, eredu hortan gehienak ezkirela ongi, baigu herria beretxetan ba, erdi galdua gira, eta herri pobretan kasi goxez hiltzen ari dira. Beraz, eredu horrek ez du funtzionatzen. Baina aldiz, ba, gutxiago kontsumituz, bertako gauzak, laborariek bere lanaz aho izanez, artisauek bere lanaz aho izanez, eta erosteko gade zapatak ez dakit Tailandiatik dozen dira, ba, behar behin guruan horbaitek egiten ditu ere hainbat iraunen dutenak, edo hori da, nire ustez da pixkat funtzionatzeko, pentsatzeko modu hori pixkat aldatu. Gutxiago erekin asko zobekiago bizitzen aldela. Eta izotza apurtzeko beste bide bat uste dut dala denbora honetan ikusi dugunari arreta jartzea. Eta benetan garrantzia daukaten gauzei ematea daukaten garrantzia. Hau da, ikusi dugu nola baserritarren lana dela lehentasun bat eta hori zaindu behar dugu. Hemengo baserritarrenak, baina baita ere kanpotik datorren langileena. Hori ere oso gogorra izan da, ez? Garai honetan ikustea, nola beste herrialde batzuetatik etorri diren pertsonak zelako baldintzetan egon diren eta ze gaizki pasa duten babesi gabe beraien osasuna arriskuan jartzen guk jateko. Osea, gure jakiak ekoizteko edo jasotzeko edo dena delakoan eta uste dut hori betidanik jakin izan dugula, baina pandemia garai honetan hori argiago ikusi dugula eta ezin dugula beste toki batera begiratu. Horri ere daukan garrantzia eman behar diogu, salatu giza eskuiden urraketak eta elkartasuna izatea ere beste komunitatetatik edo beste herrialdetatik datorren jendearekin. Ba, nik uste dut agroekologiaren panorama Euskal Herrian ez dela bate positiboa momentu hontan. Egoera latza da, lehen esan duguna, ez? Oso menpeko gara kanpoko elikagaiena, oso, ezin du imaginau ze puntura hartu, ez dakite Euskal Herrian ekoizten dan, oza, jaten dana neuneko bat bia, da, bertan ekoiztua. Gainontzeko dana kanpoti datorrez, eta sensazio daukate mundu osoa, bueno, mundu osoan ez, baina dieta homogenizatu batera goazela, ez? Oza, Kanadan, Australian eta Euskal Herrian berdina jateko aukera dauela, ez? Eta denok aguakatea eta papaiak eta, ez? Eta urteko edozein sasoitan, oza, hori ezin da. Eta erronka bezala agroekologiak aukiko leukena da, ba, gazte gehiagoren instalakuntza,
Osea, nekazari abeltzain gehiago behar ditugu eta ez da erreixa, osea, erronka bat hori izango litzake, ez? Gurea, pixka, bueno, gu saiatzen ari garena, osea, sektore hau erakargarri egin behar dugu datozenei, esateko geratu zaitxezte hemen, ez? Aukera dagola eta posible dela bertatik bizitzea. Realidadea, ba, prekarioa da, ekonomikoki hitz egin da, eta lurra ere muetara heltzea oso zaila da, ez baldin baukazu herentziaz edo familian edo inguruan lurrik eta minimo batzuk hasteko zaila da. Zaila da, lehen esan dugun arrazoian gatik beba, ez? Administrazioa aldetik ere bilatzen dena eta laguntzen dena eta bideratzen dena, ba, haunditasun eta intensifikazio bat delako, ez da, orduan hortik atera eta norbere dibertsifikazioa topatu eta ba, hortu pixkatingo dut, eta ez, pare bat behiuki eta oiotxo batzuk, eta pixkate, oza, hor mugitzea ez dago lagundua administraziotik, eta panorama ez da oso zorionekoa, baina bueno, pues hor dago erronka, eta horregatik gaude hemen, ez da, ba, pixkate horri buelta emateko, eta bueno, pues berandu ez dela esateko, ez da, eta bueno, batzu ba, bagabitzela hortan, bai militantziatik edo bai zuzenean lanean eta hori baden aipatu dutena, ez, etengabeko aliantza horritatik, ba bueno, ea bingoaz bihurtzen dugun sektorea erakargarri. Egia da, igoera ez da jesa. Luga, ba, barazekariak egiteko edo ardiak ezartzeko luga gutxi da. Gutxi da. Bentsatzi pagaldean oso garesti da, oso zaila da laborantzan instalatzea, baina iduritzen zait, gu bentsatzi pagaldean, gerozta jende gehiagok nahi duela laborantzatik bizi, gerozta elkarte gehiago badira, bada idoki, bada trebatu, bada laborantza ganbara, bada ahapitz, badira, bo, ble, antziko ditut elkarteiniz, baina laborariak gerozta gehiago antolatzen ari gira, eta antolatzen ari gira beste eredu batean. Ez laborantza industrializazio hortan, beste eredu batean ari gira antolatzen, eta duitzen zait, gerozta gazte gehiago badela, adibidez, Ipar Euskal Herrian, Frantzia osoko tokia da nun diren, zein ja ez nahiz gehiago gaztetan, baina laborari gazteak instalatzen ari. Eta gerozta jende gehiago ohartzen ari da, ba, dugun eredu hori ez dela proposa. Ez beraientzat, ez gizartearentzat, ez gure lujarentzat. Eta gerozta gazte gehiago instalatzen ari da, iduritzen zait, ba, dinamika bat bada ja, baina iduritzen zait abiadura hartzen ari duela. Ez hori, hasieran poliki-poliki abiatzen da, baina ja, instituzio batzu laborariek eginak, edenak, Iparraldean behintzat. Baina ari dira dinamika bat sortzen, gazteak bultzatzen, instalazioak erresten, oso zaila baldin bada ere, baina justuki niri duitzen zait, egoera hau edo sistema hau ba, uartzen ari girela ez duela funtzionatzen. Luzarora ez dela hola segitzen alko, eta gerozta gaztegiago badira instalatzen ari direnak. Eta kontzientzia hartzen ari direnak ere. Nik uste garrantzitsua dela, bueno, azkenen urtetan instalatzen gabitzen gaztiok badaukagula kontzientzia hori eta autopolitiko batetik erabakitzen dugula sektorean egotea, ez? Eta uste sektorea ere aurretik ere bai, eta bueno, gube hortik gatoz, baina geroz eta politikoki jantziago dagoela, ez? Eta eredu jasangarriak bultzatzearena ere, ba, bueno, pixka tortia atorrela uste dut, ez? Bai, eta asumitzea, egiten ditugun autuak, ez dena nahi eta nahi ez dugu dena irensten, egiten ditugu autu batzu gure bizitzan, bizitzeko maneran, gure lan egiteko maneran, eta autuiek geroztak gehiago asumituak dira. Eta horrek, ba, nazbaiteko askatasuna maiten digu eta indaga. Txikia baldin bada ere, nire ustez indaga badugu. Eta ederra dela, ez da? Eta bai. Dinot, jardun hau. Bai. Ni ez naz beste inun ikusten hori lanean, ez? Naiz eta ekonomikoki prekarioa izan, ez da lan ordu pila bat sartu,
nik momentu hontan ez nuke aldatuko nire jarduna beste soldata bategatik, ez? Nahi dut esan, bertan nago, bertan egotea gurotelako, ez? Bai. Sinistu hotelako posible dala bertatik bizitzea modu txukun baten. Bai, ni guztiz ados naiz. Egin ditugu autuak eta asumitzen ditugu. Eta dira lanbide autuak, bizitza autuak, baina gure aukeren bidez auto politikoak dira. Txikiak, baina hor dira. Ni ados nago, indarra badago, eta horrelako autuak egiten dutenak ere badaude. Bai, uste dut benetan buelta emateko egoerari auto politiko bat baino gehiago izan behar dela. Osea, horrela izatea oso ondo dago, baina benetan aldaketa lortzeko izan behar da, bueno, lanbide duina eta erakargarri bat, eta hori administrazioek bultzatu behar dute. Ze bestela ez dugu lortuko indarren oreka, edo desoreka, gure aldera, ez? Azken finean, sistema neoliberal batean sartuta gaude, eta ikusten da administrazioak zeinekin dauden lerrokatutak. Orduan nik uste dut, indarra egin behar dela, alde batetik dagoena bultzatuz, baina salatuz eta exigituz gure administrazioei babestu behar dutela bai nekazaritza, baita arrantza sektorea, ze horri buruz gutxi hitz egiten dugu, baina gero eta barku gutxiago daude, eta beste arazo bat da, ez? Orduan, uste dut hori, bai, beraien esku dagoela eta gure esku dago hori exigitzea aldaketa lortzeko. Zergatik ez aldarrikatu nekazari erlesa ino da beltza inak lan publikoan barruan claro, sartzea, ez da? Gabiz berbaitxean ez dakiz zerbitzu ezinbesteko batena, ez? Claro. Elikagaiena eta... Ari gara hitz egiten elikadura eskubide bat dala. Elikadura osasuntzua, ez? Orduan hori bermatzeko ba, behar diren neurri guztiak aurrera erama behar dira. Eta hori administrazio publikoak landu beharko zuten, baita. Beti behar atzeti datoz, ez? Ez. Jo, lehenengo gukindiko gukindik. Bai, esportzua oso garrantzitsua da, baina horretan ezin gara geratu bestela. Ez dira.